Arratsaldeon guztioi, hasiera emango diogu 2022ko azaroaren 20ko udalbatzari eta gai zerrendan lehenengo puntuarekin hasiko gara. 2022ko urriaren 25ko ohiko bilkurari dagokion akta irakurri eta egoki bada onartzea. Aktaren inguruan norbaitek esateko zerbait duen. Ados, onartuta geratzen da akta. Bigarrena ondorengo ebazpenen berri ematea da, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarianak, 2326 zenbakitik 2630 zenbakira, biak barne eta tokiko gobernu batzordearenak. Honen inguruan, zerbait esateko, konforme, onartuta geratzen dira. Hirugarren puntua proposamena da 2022ko soldata igoera gehigarria. Arratsaldeon. Onartzeko eskuduna duen organoa udalbatzarra aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktamenarekin. Urriaren 18/2022 errege dekretuak 20. artikuluan sektore publikoaren zerbitzura dauden langileen ordainsarien gehikuntza gehigarria aurreikusi du. Araudi aplikagarria kontuan hartuta, ikusita aurrekontuko lehenengo kapituluan kreditu nahikoa dagoela, giza-balietako ardudunak txostena egin du, udal kontuatzaileak ere fiskalizazio txostena eman du, hori guztia ikusita giza-balietako delegatuak egindako erabaki proposamena eta giza-balietako ardudunak espedientean jasotako akordio proposamenari emandako adostasuna ikusita, udalbatzarra honi proposatzen zaio lehenengoa 2022ko urtarrilaren 1 aurrerako ondorioekin 1,5%ko ordainsari igoera orokorra baimentzea, 2021ko abenduaren 31an indarrean dauden urteko ordainsari osoen aldean, Errenteriako udalaren zerbitzura diharduten funtzionarioentzat eta lan kontratuko langileentzat. Modu honetan, igoera hau urte hasierako 1,2ko igoerari batuta, 2022 ekitaldian 3,5%ko soldata igoera orokorra konsolidatzea ekarriko duelarik. Bigarrena, aurrekontua exekutatzeko arauan jasotako zinegotzien eta behin-behineko langileen ordainsari mailak 1,2an baimentzea udal langileen ordainsari mailarekin bat etor daitezen. Hirugarrena, nominaren kudeaketa arrazoiengatik soldata igoeraren aplikazioa eta atzerapenaren ordainketa 2022ko abenduko nominan burutuko da. Laugarrena, akordio honen berri ematea Errenteria Musikal Udal Erakunde Autonomoaren presidenteari eta aipatu honekiko aurretikan izan dela batzarra eta zentzu berean hartu duela da akordioa Errenteria Musikal Erakunde Autonomoak. Eta bosgarrena, akordioa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eskerrik asko Nagore, ez dakit norbaitek esateko zerbait duen, eta bestela bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, aho batez onartzen da. Laugarren puntua proposamena da, kredituak judizioz kanpo aitortzea. Onartzeko organoa udalbatzarra aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktamenarekin. Honekiko aipatu 2021ko ekitaldian ordaindu gabeko betebehar ekonomikoak eta aurrekontuan egoztekoak daudela ikusita, guztira 3.948,419 euroko zenbatekoa dutenak. Udal kontuatzailearen txostena ikusi da, horren arabera egiaztuta geratu da betebehar horiek bidegabekotzat jotzen direla kontu auzitegiak hilako txostenean jasotzen dituen kasuetako batzuk gertatzen direlako. Ofiziozko berrikusketa salbuetsiko luketen baldintzak betetzen direla egiaztatzen da bertan ere, eta ondorioz egiazki jasotako prestazioak zuzenean ordaintzea egotzat jotzen da. Horretarako aurreko ekitaldietan bidegabe hartutako gastuetatik eratorritako obligazioak aurrekontura egozteko jarraitu beharreko prozedura krediton judizioz kanpoko onarpen espedientea da. Baita ere ikusia zerbitzu juridikoek gaiaren inguruan 2022ko maiatzaren 20an egindako txostena, non esaten baita egintza horiek ofizioz berrikustea ez dela beharrezkoa eta gomendatzen da prozeduraren berezitasuna dela eta aurrerantzean eskura dauden tresna guztiak erabiltzea horrelako egoerak saihesteko. Egiaztatu da indarrean dagoen aurrekontuan ez dagoela kreditu nahikorik zenbait gasturen aplikazioarekin aurrera egiteko zuzenbide oinarria kontuan hartuta, ogasuneko zinegotzi delegatuak egindako erabaki proposamena eta kontuhartzaileak espedienteak jasotako erabaki proposamenari emandako adostasuna ikusita, udalbatzarrari proposatzen zaio onartzea lehenengo eranskinean aipatzen diren kredituen judizioz kanpoko aitorpenak guztira, aipatu den 3.948,419 eurokoa,
2021 ekitaldiari dagokiona. Bigarrena, 2022ko aurrekontuari egostea aurrekontuko kontu sailen kargura. Eskerrik asko nore puntu honen inguruan, aipamenik edo iruzkinek, bozkak egingo dugu, aldeko bozkak, 12 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 9 abstentzio. Onartuta geratzen da. Bosgarren puntua aurre proposamena da, Murias Assets Participaciones SL sozietateari baimena ematea, Murias Center Lau, SEA sozietatean titular duen akzio guztiak Nielsen Holding SL sozietatearen alde saltzeko. Kasu honetan ere, onartzeko eskumena duen Manuel Batzarra, aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktamenarekin. Ikusi da Murias Assets Participaciones SL sozietatearen izenean aurkeztutako idazkia. Kontratazio eta ondarearen arduradunak egindako txosten juridikoa aztertu da, zuzenbide oinarriak kontuan hartuta, kontratazio eta ondare azpisaileko zinegotzi delegatuak egindako erabaki proposamena eta kontratazio eta ondare azpisaileko arduradunak espedienteak jasotako erabaki proposamenari emandako adostasuna ikusita, udal batzarrari proposatzen zaio. Murias Assets Participaciones SL, Murias Center Lau SEA sozietatean dituen akzioak, Nielsen Holding SL-ren alde saltzeko baimena ematea, azalaira eskubidearen, gozamen eskubidearen eta lurpeko aparkalekoen eta udal merkatuaren emakideen ondorioetarako. Bestalde, Murias Center Lau SEA sozietateen bazkide minoritarioa denez, Murias Assets Participaciones SL bazkide nagusiaren akzio guztiak, hau da, 90% Nielsen Holding SL-ren alde eskualdatzeko baimena ematea, horretarako deituko den akziodunen batzarrean aldeko botoarekin. Hau horrela jasota dago Muriasen estatutuetan. Jarrera hori hartzeko eskudaltzaileak zein eskualdatzaileak uko egin beharko diote baimenaren xederen eskualdatze eraketatik erator daitekeen inolako erantzuzunik eskatzeari. Azkenik, alkateari ahalmena ematea erabaki hau Murias Center Lau SEako akziodunen batzarrean gauzatzeko. Eskerrik asko nagore, honen inguruan iruzkinik edo konforme. Bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 18 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 3 abstentzio beraz onartuta geratzen da, eta galdera eskarietan zakit zerbait daukagun, sarako, konforme honekin amaitutzat emango dugu gaurko udalbatza, eskerrik asko.